Eusko jarlaritzak eta bai e, aldundiek prestatutako dokumentuetan e, e, agindutako bete beharrak e, bueno, hainbat anexo edo e, erainzkinetan e, fijatu izan dituzte. Ez? horretarako e, gomendioak bota egin dituzte e, erainzkin bakoitz, bakoitz horietan. Ez? E, Vale, orduan, e, lehenengo dokumento horretan edo lehenengo erantzkinean e, aurrez aurreko, orain arte izan dugun aurrez aurreko e, arazpena e, bota izan beharko dugu e, aldun ez? E, non e, ti, e begiralen titulazioa, e, e, bai ere e, sexu negatiboen e, dokumento zera hori ere eskaini behar diogu, eta e, eta bigarren eta hirugarren eraizkinarekin e, duten e, bai pausoak ere ere e, atxikitu, ez? Orduan, e, dokumentu horretan e, orain arte e, hasi beharko genuen e, aldundiei e, e, baino gehiago pasa eta gero e, bai kanpamendu batean edo bai e, udaletxe batean edo bai e, edo bai inolako, edo nolako aktibitate batean, E, iru gau baino gehiago e, pernota izan, e, izaten bali madugu, baina e, bueno, e, guri esan digutena e, e, orain arte dela e, kontuan izan beharko dugula e, gaudela e, uda arraro batean, orduan in, inolako aktivitate edo, edo aizialdiko edo zin e, ekitaldi edo zerbait egiten bali, e, bali e, aldundiari e, Eh, jakinarazi beharko eh, diogula. Orduan, bueno, eh, dokumentu horretan, aldundiak prestatu dokumentu horretan, eh, duzuela eh, dokumentu formatu bat eh, bakarrik eh, eh, eredu gisa eh, zuek jorratxeko, ez? Eh?